Gaurko ekimena sortuke antolatzen du gaurko mobilizazioak Iruñan, Donostin, Gasteizen eta Bilbon, Euskal preso politikoen nazioarteko egunaren arira eta horren baitan gaur askatasuna leloarekin kalera atera nahi izan gara, Euskal preso politiko ieslari eta deportatuen izaera politiko aldarrikatzeko, euren askatasuna aldarrikatzeko, hemen gatazka politikoa dagoela esateko eta gatazka politiko horri irtenbide bat eman behar zaiola, modu demokratikoan preso ieslari eta deportatu guztiak gurekin ahalik eta laizterren egoteko. Bueno, egia da, blokeoa apurtzen hasia gadera, zuloa egin diogula blokeoaren arresi handi hori, hurbilketak egoten ari dira, isolamenduarekin bukatu da, bigarren graduen areagotzea eman da, baina oraindik ez nahikoa, oraindik bikoiztu behar da mobilizazio soziala, adostasunen esparruan oraindik eta pauso gehiago eman behar dira aurrera, eta marko bat eratu behar dugun zeinetan Euskal presoen etxeratzea ahalik eta azkarrena emango den. Presoak eta ieslariak etxeak gurekin! Ahotsa puntu